Kaixo Joseba, berriro hemen gaude, Leire eta Pampi, Ezpeletatik, Belazkabi eta Baserritik, eta gaurkoan Ezpeletako biperra aipatuko dugu. Ezpeletako biperrak fama dauka espezie bakarra delako sormarka duena. Beraz, eskatzen digute biperra gorri-gorria izaitea, edo 100% gorria izaitea sormarkan sartzeko. Eta, badira oraindik berdeak, txikiak, horiek badute oraindik aste batzu gorritzeko, zenta bukatuko da hau abenduaren lehenean, horretik goiti ezin dugu gehiago bildu. Biper hauek landatuak izan dira maiatzaren 10 inguru hortan. Nik dakidanez, Belazkabietan bederen 3. belaunaldia gira biper biltzen, eta hortik aitzina asko garatu da. Garaian 30-40 ekoizle ginen dola orai 21 urte, eta orai 200 pasa. Gaur egun 25.000 landaretan gira baserrika. Dena egiten dugu baserrian erein, eta gero landatu pentzean, hemen landan, eta gero bilduta, guk autua egin dugu, ez saltzea hola freskoan, baizik eta idogaraztea parte bat hautsa egiteko, eta beste parte bat soketan saltzen dugu. Platerak berotuko ditu, edo errezetak berotuko, baina haua sutan jarri gabe. Piskat bizitasun horiek hartzen dizu, eta hori jendeak asko maite du. Nahi baduzue bat irekiko dugu, ikusiko dugu nola den barruan, eta batez ere aztiak eta hor dituela. Piper batean 140-200 azti direla, bera zala, biper gutxirekin segurtatzen aldugu urrengo guzta. Eta hau sukaldatzen dugu ez hainbeste hola freskoa, baina egin daiteke. Bestenaz asko hautsa moduan erabiltzen dugu, eta orduan baliatzen da kasik 12 plateretan. Eta guain, piper batzu botako ditut hemen, eta egia esateko soka egiten hasiko gea. Normalean, 7 eta 14 zentimetro arteko piperra behar ditugu. Horrek esan nahi du, aurretikan garbitu inditugula banan gure piperra guztiak, eta horrekin gero begiratu ederrenak, eta buztanetikan horratza hartu eta sartu egiten dugu besterik gabe. Eta orduan, hemen ohituraz 3 jartzen dira piperrak horrela, eta batzuk 2 jartzen dituzte. Eta esan behar da, soka horren funtzioa handia zela garaian. Soka horri esker piperra idortu egiten zen. Orain labea dauzkagu, 15 egunez maturazio bat natural egiten dira negutegi batzuen azpian, baina bestela jakin behar da garaian horrela egiten zela eta ez labean. Eta sartzen ari ditudan piper horiek, jakin behar da 20 piper minimo sartu behar diala, gu beti 21 ematen ditugu badaezpada ere bidean baten galtzen baldin bada, baina sormarkak eskatzen digu beti 20 piper minimo edukitzeko. Gure ekoizpenak etxaldetik saldu egiten ditugu eta baita ere inguruko dendatxo batzuetan. Hain zuzen ere bat Ezpeletan sortu dugu 11 ekoizlerekin eta bertan ekoizle guzti horien ekoizpenak aurki leizke. Eta orain aurkeztuko dizuegu azkar piperrakin zer ekoizten dugun. Piper soka ikusi dezuen bezala, errautsa, bai hola edo potetan, eta purea ere bai. Eta azkenik, sagarmina, sagarrakin eta piperrakin nahastutako ekoizpen bat. Hau esek dira beraz piperrakin egin leizkenak, hemen behintzat Belazkabietan, eta gure aldetikan Joseba, eskerrik asko eta laizter arte.